Atal honetan aipatuko dugu seguritate soziala daukan beste laguntza oinarrizko eta importantea. Langabezian, hori da zera lanik gabe gelditzen garenean, baldintza batzuk bete behar ditugu, argi dago eta horien artean jakina zera lanean egonda. Altan, aurrean izan duzun edo dituzun lanetan, alta eman da. Hainbat egun beharrezkoak izango dira. Depende zenbat kotizatu duzun eta depende zenbat denbora egon zaren, zure langabezia izango da luzeago edo txikiagoa da. Noiz mozten da hori? Argi dago berriro beste lan bat aurkitzen duzunean, baina dana dago zure kotizatu duzun horren arabera. Baina badago beste mota bat, langabezirako laguntza, hau da, langabezirako sorospena. Kasu honetan, agian ja langabezia amaitu zaizu, edo karga familiarra dituzu, seme-alaba txikia dituzulako, edo agian zera zure adinagatik, zera ja jubilatzeko zorian zauden, baina gutxi falta zaizu, edo kartzelan egon zara eta ateratzean gora berak dituzu lan aurkitzeko, kanpotik bueltatzen diren emigranteak horrelako boltsa motan jasotzen dute diru laguntza hori. Argi dago zera horiek diru kopuruari begira txikiagoa dela, eta erapenari begira berdin.